Ongi etorri berandu egira, Euskal Preso Politikoen kolektiboak egindako mina aitortu zuen joan den asteburuan plazaratutako agirian. Alderdi politiko gehienek adierazi dute hala ere hori ez dela nahikoa eta aitorpenak sinesgarria izateko lip-dub baten bidez egin beharko luketela. Presoek erantzun dute, ez daudela inolaz ere prest horrelako humilazio politikorik jasateko. Eta hori entzunda Rajoyren gobernuak esan die, gutxienez, gutxienez, flash mob bat egin dezatela. Nolakoa, adibidez.